Egunon, Larrabetzuko kuadrilla, zelan zauzi etxeetan? Ondo ez da? Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko loretsuek egin dituzuen guztioi. Oso politak egin dituzue. Oraindik ez dituzuenak egin, animatu egitera ere, bale? Beste gauzatxo bat. Zuen laguntxo batzuk hasi dira intsektuak egiten. Nahi duzue ikusi ze politak egin dituzten? Bai, goazen ikustera. Urkik egin ditu marigorringoak arrautzen kutxekin. Eta urkik ere egin ditu erleak komuneko paperaren tutuarekin. Izei gure lagunak egin ditu marigorringoa eta eunsangoa edo bendarra. Arrautzen kutxekin. Ikusi dituzue artistak direla, ezta? Zuek ere bai, venga, animatzen zarete? Egingo dugu bakoitzak intsektu bat. Zuerik gehien gustatzen zaizuena aukeratu. Tximeleta, erlea, marigorringoa, atxinsaltoa, inurria, kilkerra. Nik 3 proposamen ditut. Egin aldituzue arrautzen kutxak erabilita. Egin aldituzue baita ere gaztaitxuen kutxa borobilak erabiliz, edota tapa handiak erabiliz, adibidez, kolakaurin tapa handia, edo platerrak erabiliz. Plastikozko platerrak. Eta azkenik erabili alditugu baita ere komuneko tutuak. Gauza hauek denok dituzu etxean. Goazen ikustera zelako intsektuak egin alditugu, bale? Arrautzen kutxekin hemen dekozuez adibide batzuk. Eunsangoa, marigorringoa, inurria, hankak egiteko erabili aldituzue pajitak, sotzak, artilesatiak, etxean daukazuena. Gaztaitxuen kutxekin edo tapekin, tapa borobilekin egin alditugu, adibidez, marigorringoa, erlea edo beste batzuk. Bai? Zueri gustatzen zaizuena. Eta azkenik komuneko paperaren tutuak erabilita egin alditugunak direz hauek. Edo beste batzuk, nahi duzu esenak. Tximeleta, kakalardoa, marigorringoa eta erlea. Bai? Animatu gehien gustatzen zaizuen intsektua egitera. Bai? Amaitzen duzuenean argazki atera eta gero bidali niri. Eta nik jarriko ditut laster denok ikusteko, bai? Zuek ere nahi duzue ikusi eta jakin zer egiten duten zuen lagunek, ezta? Claro, nik ere bai. Eta horretan nabil lanean, bale? Laster ipiniko dutez guztiak. Eskerrik asko zuen parte hartzeagaitik. Eta musutxo handi bat, eta laster ikusiko gara berriro. Agur, ondo izan.